Konstantinos Gabras, 1923 urtean jaio zen Greziako Lotra iraia herrian. 22 urte zituenean Parisera joan zen bizitzera ikasteko asmoz. Sorbona Unibertsitatean sartu zen lehenbizi, Zinematografiako Goi Mailako Ikasketen Institutuan onartua izan aurretik. Gradua atera ondoren Frantziako zinemagile nabarmenen esanetara aritu zen laguntzaile. René Clair, René Clément, Henri Verneuil, Jacques Demy, Marcel Ophuls, Jean Giono eta Jean Becker. 2007-tik Frantziako zinematekaren burua da Costa Gabras. Bere lehen film luzea, Compartimentuer, 1965 zuzendu zuen. Askoz oihartzuna handiago izan zuen Zeta pelikulak, 1969. Dozenak sari irabazi zituen, besteak beste bi Oscar sari eta beste bi sari Cannesko zinema jaialdian. Bere film politikoen bitartez, garai bakoitzean gori zeuden gaiak landu izan ditu Costa Gabrasek. 20 film baino gehiago zuzendu ditu. Nabarmenen artean daude Anne of the Troc, Sección Especial, Missing, Anna Kay, Betrayed, Lavaux, Etat de Siege, Clair de Femme, Conseil de Famille, La Petite Apocalypse, Mad City, Music Box, Amen, Le Couperet, Eden à l'Ouest, eta Le Capital. Hain zuzen ere, Le Capital filmarekin Donostiako zinemaldiko sail ofizialean lehiatu zen 2012 urtean. Azken mende erdiko zinema politikoaren eta salaketa sozialaren adierazle handienetako bat da Costa Gabras. Zuzendu dituen filmetatik, askok balio izan dute zauriak ukitzeko. Besteak beste, diktadurak, garbiketa politikoak, arrazismoa eta finantza munduak eragin dituen hondamendiak jorratu ditu. Donostia saria jasotzearekin batera, Costa Gabrasek bere azkeneko filma aurkeztuko du gaur Gipuzkoako hiriburuan. Adults in the Room. Giannis Varoufakis Greziako finantza ministroiaren oroitzapenen egokitzepena da. Hala esan berri du zinemagile greziarra. Duela 10 urte, krisiak berriz ondoratu zuen Grezia. Ies egitera bultzatu ninduen egoera berean utzi arte, eta horregatik noski, berriz azaldu nahi izan dut nire amorrua Adults in the Room filma eginez. Veneziako mostran eman zuten aurrenekoz filma, eta jaialde horretan bertan, Jäger LeCoultre Glory to the Filmmakers saria jaso zuen. Gaur, 77. zinemaldiko hiru Donostia sarietako aurrenekoa emango diote, Victoria Eugenia antzokian egingo duten galan.